Kantauri isurialdeko ekialdean, itsasotik ez oso urrun, mendi baten magalean, kobazulo baten aterpean gaude. Egun sentiko lehen izpiak kobazuloa argitu dutenetik, ehiztari taldea inguruak miatzen da. Naturak eskainitako material ugari erabiltzen dute. Bere armak eta lanabesak egiteko sukarriaz gain, hezurrak eta adarrak dituzte gogokoenak. Ehiztariek bisonte talde bat bistaratzen dute. Bisontea animalia ikaragarria da, arrak 1000 kilotik gora izan ditzake, eta horrelako talde txikiarentzat arerio gogorregia bihur daiteke. Agure aiatanik ez da ehizara joaten, klanaren errito garrantzitsuenen arduraduna da, eta guztiek begirune handia diote. Emakumeak eta haurrak ere taldearen mantenuan bere partea jarri behar dute. Horregatik, kobazulo inguruan jateko moduko landare eta animali txikien bila dabiltza. Eguneroko lanetarako sukarriz egindako tresnerien artean, puntaz gain, badituzte beste tresna batzuk ere, marruska edo zulakaitzak alegia. Zulakaitza moduko harrizko tresnekin, egurra, hezurra edo adarra lantzea lortzen dute. Taldeko burua gizon indartsuena da eta esperientzia handiena duena. Gaztea, bere semea da. Ehiztariekin tarteka irten ondoren, lehen aldiz ehizatzeko aukera izango du. Segada bat prestatzen saiatuko dira. Poliki-poliki hurbilduko dira zaldien bizkarra hartu nahian. Beste bikotea inguratzen saiatuko da, zaldiak bere iesaldian beraiengana joan daitezen. Sarritan, animalia txikien ehizatik eta fruitu bilketatik, ehiza handitik adina janari edo gehiago lortu ohi dute. Garaiko klima oraingoa baino hotzago zen. Azken glaziazioaren bukaeran daude. Talde burua aterpea bilatzen saiatuko da.
Suak emango die gau epel bat pasatzeko aukera. Su egiteko ezinbestekoak izango dituzte, ardagaia bezalako erraz pizten diren material lehorren batzuk.